segundo mejor cortometraje, que es para uno de esos días de playa. El premio a la, al mejor cortometraje es para Los ojos de Laia. Donostian 36 ordu grabaketa filmikoaren irabazle nagusiak izan dira. Uno de esos días de playa 2000 euroko saria jaso du. Los ojos de Laia, oberena, 5000 euroko saria irabazi du. Hauetaz gain, beste 10 sari banandu dira. Interpretazioa, imagina, audioa eta zuzendaritza arlotan besteak beste. Sariak banatzearen ekitaldiak amaiera mandia zine ekitaldi honi. Denbora honetan 14 talde ezberdinak lan egin dute beraien laburrak eiteko, grabazioa Donostian eginez. Zinema Bipek Espainiako ikusentzuteko arloko plataforma handiena izanez antolatu du ekitaldia.